Gaur, Euskal Herriko antiespezistok bat egin dugu Bilbon. Euskal Herriko txoko guztietatik etorri gara, espezismoaren kontra borroka egitera. Kalera atera gara, mezu garbi bat zabaldu nahi dugulako lau haizetara. Ozen eta argi, esan nahi dugu, gizakiok beste animaliekin dugun harremana errotik aldatu nahi dugula. Ozen eta argi, esan nahi dugu gizaki gisa ditugun privilegioez jabetu garela, eta privilegio horiek bazteruzteko ari garela lanean. Ozen eta argi, esan nahi dugu gizakiz besteko animaliak erabiltzea eta zapaltzea ez dela bidezkoa. Ozen eta argi, esan nahi dugu, batez ere animalien askapena helburu hartu dugula, eta ondorioz zapalkuntzarik gabeko mundu justuago baten alde ari diren gainerako herri mugimenduen artean dagoela gure tokia. Animaliak askatzera datorren indar politikoa gara. Jarrera hartzeko ordua da, eta gaur hemen horixe egin dugu. Lehen urratsa egin dugu Euskal Herriko antiespezistak batzeko, eta denon artean mugimendu indartsuago bat eraikitzeko. Ez gara hutsetik sortu noski. Gu baina lehen eta egungoa baino askoz ere giro arrotzago batean bide egiten hasi zirenen lekukoa hartu dugu. Eta mugimendua martxan jarri zuten horien lana aldarrikatu nahi dugu. Ezinbestekoa da, begirada atzera botatzea, nondik atozen ikasi eta nora joan nahi dugun zehazteko. Bidea egiten hasi zirenek erein zuten hazia, eta gaur hemen bat egin dugun antiespeziston ardura da lurra ongarritzen jarraitzea. Euskal Herriko mugimendu antiespezista mugimendu bizia da, eta horren adibide dira han eta hemen azken urteotan sortu diren taldeak. Bilboko animalistak, Ermuko eta Aibarko Aiuri, Iruñeko Liberabere, Donostialdeko Askekintza, Gasteizko Bezala eta ekipo antiespezista, Tolosaldeko Kimera eta Debagoienako Uluak. Indarrak batzea ezinbestekoa da, aurrean dugun arerioa indartsua delako. Gizakiz besteko animalien aurkako zapalkuntza eta indarkeria eguneroko kontu bilakatu ditugu. Normalizatu egin dugu gizakiz besteko animalion interesak kontuan hartzen ez dituen sistema espezista. Arresien bestaldeko errealitateari bizkarra eman diogu, baina hori guztia aldatzeko ordua da. Bada garaia arresira igo eta beste aldean dagoenaz jabetzeko eta gertatzen dena salatzeko. Bada garaia arresi guztiak bera botatzeko. Badakigu gizakien eta gainerako espezien artean eraiki dugun hormak badituela oinarri sendoak, baina sendoa da era berean gizakiok eta gainerako animaliak multzo berean batzen gaituena, sentitzeko gaitasuna. Antiespezismoak ezinbestean eraman behar gaitu animalia guztien oinarrizko interesak aldarrikatzera, eta animalia guztien aurkako zapalkuntzak borrokatzera. Baina ez bakarrik hori. Antiespezismoak ezien bestean eraman behar gaitu zapalkuntza ororen kontrako jarrera hartzera. Eta zapalkuntza oro borrokatzera. Eraman behar gaitu ditugun privilegio guztiez jabetzera eta privilegio horien inguruko gogoeta egitera, berrikustera. Zapalkuntza baten kontrako borrokak ezin duelako beste zapalkuntza bat justifikatu. Matxismoak, arrazakeriak, LGTBI fobiak, kapazitismoak, faxismoak ezin dute tokirik izan animalien askapenerako mugimenduan. Hoy nos hemos reunido en Bilbo antiespecistas de toda Euskal Herria. Hemos salido a la calle porque queremos lanzar un mensaje a la sociedad. Queremos decir alto y claro que estamos aquí para poner en cuestión la relación que tenemos con los demás animales. No es justo utilizarles y explotarles, y contra eso luchamos. Nuestro sitio está junto a todos los movimientos sociales que trabajan por conseguir un mundo más justo. Somos una fuerza política que viene a trabajar por la liberación animal. Le moment est venu de prendre parti, et aujourd'hui, c'est ce que nous faisons. Nous ne partons pas de zéro, et ça c'est très clair pour nous. Nous continuons le travail des gens qui ont commencé le chemin avant nous dans un contexte bien plus hostile. Le mouvement antispéciste du Pays Basque, de Euskal Herria, est un mouvement vivant, et les groupes qui ont surgi ces dernières années à travers tout le territoire en sont la preuve.
Dans cette lutte antispéciste, il est très important que nous unissions nos forces, car l'ennemi que nous affrontons est très puissant. Nous avons tourné le dos à ce qui se passe de l'autre côté des murs du spécisme. Mais l'heure est venue d'abattre tous ces murs. Ces murs que nous avons construits entre les humains et les autres espèces ont de profondes fondations. Mais l'une des caractéristiques qui nous unit, nous, les humains, avec l'ensemble des animaux, a aussi de profondes fondations. La capacité de ressentir. El antiespecismo debe llevarnos irremediablemente a reivindicar los intereses de todos los animales y a luchar contra su opresión. Pero no solo eso, el antiespecismo debe llevarnos irremediablemente a tomar partido contra toda opresión, a luchar contra todas sus formas, porque la lucha contra una determinada opresión no puede justificar que apoyemos otras. Hoy hemos dado un paso en el camino, pero no será el último. Gizakiz besteko animalien aldeko gure jarrera politiko eta aktiboa erakustera etorri gara Bilbora. Eskerrik asko hemen zaretenoi eta eskerrik asko etxetik sare sozialen bidez edo beste dozein modutera lagundu eta babestu gaituzuen guztiei. Gaur lehen urratsa egin dugu, baina ez da izanen azkena. Bidean behar zaituztegu. Antiespezistak gara eta animaliak askatzera goaz. Animalia!